1910. Mexikoko iraultzak erditutako alaba dugu Frida. Ondoren, autobus batek murru baten aurka erditu zuen bigarren aldiz. Eta azkenik Diegok, bere Diegok erditu zuen. Eta inbestetan erditua izan zenez, minez eta plazerrez bustirik bizi izan zen. Tenochtitlán hiri ospetsuan etxederrak aurki ditzazkegu. Eta hauetako batzuk lorez apainutako patio ederrak dituzte. Paretak arriskoak ziren, teilatoak zedro usaidunez eginak. Etxe horiek kuikakali dute izena. Bertan, haurrak, nerabeak eta gazteak elkartzen dira. Beti ere gizon edo emakume heldu eta jakintzuen gidaritzapean. Zertarako? Dantzatzen eta kantatzen ikasteko. Tenochtitlanen kuikakali asko eta asko daude. Horregatik, aitona monazteka guztiek dakite, ongi baino beto, dantzatzen eta kantatzen. Goiz batez, Frida, esna zegoela, kuikakali bateko baratzera ibiltzera joan zen. Hainbat egunez ekaitza nagusitu ondoren, azkenean eguzkia atera zen. Liliek eta landareek distira egiten zuten kolorez beterik. Txoriak kantari. Neskatila batzuk entzuten ziren jolasean. Urrunetik, Artaburu herriaren usaina nabaritzen zen. Izkina batean gorderik, Fridak tximua aurkitu zuen. Txikia, beltza, ikatza bezain beltza. Eskuak lokatze zigindurik zituen, eta gorputz osoa margotzen ari zen. Aurrez ezagutzen zuen tximutxoa. Elkarrekin jolasean ibiliak ziren. Lorategietan zehar korrika, asetu arte sagarrak janere. Goiz hartan, beraz, Fridak tximuak sortutako jolasean parte hartu zuen, eta bere gorputza margotu zuen. Lurrez eta urez margotu zuen, bizi emanez. Margotu zuen etxanda zegoen bitartean, eta handik, sabeletik, ibaiak agertu zitzaizkion. Animaliak, zerua agertu zitzaion, baina horrez gain, sasiak eta arantzak ere sortzen hasi zitzaizkion. Sasi horiek harrapatu egin zuten, eta zioten mugitzen uzten. Harrapatu eta kobra pilatu egin zuten. Preso utzi arte. Fridak askatzeko ahalegin guztiak egin zituen, borroka biziz. Indar guztiak agortu zituen, baina zuen lortu behatz bakar bat ere mugitzea. Tximoa dagoeneko desagertua zen. Fridak oiukatu egiten zuen, baina pertsona askorengandik hurbil egon arren inork ez zuen entzuten. Betiko preso izanen zela pentsaturik, bere buruaz beste egiten saiatu zen. Saiatu zen, baina ezin izan zuen. Orduan, bere ondoan kolibri bat ikusi zuen. Beltza. Ikatza bezain beltza. Hilda. Hori ikusita, Fridaren bihotza izutu egin zen. Bularretik atera eta handik lekutu zen. Gorputzetik ihes egin zuen. Erdi hilda eta bihotzi gabe, baina bizitza sufrituz, buru gainean biraka zituen tximeletei laguntza eskatu ziren. Bakoitza kolore batekoa zen, eta indartzu eta irriz ari ziren egan. Belarrera honako hau susurlatuz. Zergatik esatoz gurekin? Beti pentsatu izan zuen, tximeletek bizia zekartela hegaletan udaberria zetorrenean. Tximeletak entzun zituen. Zergatik ez haiekin joan? Zergatik ez haiekin joan? Zergatik ez haiekin joan? Orduan, bere burua egan joan zen. Gorputza lurrean utzita joan zen egan. Egan egin zuen baratzeko lilian eta zuhaitzen artean. Odeietarantz egan egin zuen. Urrun. Atzera begiratu gabe. Eta posez beterik oio egin zuen. Zertarako nahi ditut bada oinak, egalak baldin baditut egan egiteko. Eta egan egin zuen. Tenochtitlan zeharkatu zuen. Basamortua zeharkatu zuen. Ozeanoa zeharkatu zuen. Eta ez zen gehiago berriz itzuli. Fridak beti esaten zuen berak ez zituela ametsak margotzen. Bere bizitza margotzen zuela. Eta gehien ezagutzen zuena margotu zuen. Bere burua. Mexikoko tradizioak margotu zituen. Maitasunean zortea dakarten kolibriak. Berpisten gaituzten tximeletak. Lizunkeria irudikatzen duten tximuak. Margotu edo kantatu zion. Txabelarekin batera joronari. Semea labal galdu ostean, ibaietatik negarrez dabilenari. Oinazean margotu zuen. Gozamena margotu zuen. Sakonki bizitzeak dakarren gozamena. Txabelak esaten zuen bezala, agur ez da inoiz agur esaten. Esaten da maite zaitut.